Agiko pentsen adierazpena pertsona nagusien bira delata. Gipuzkoan eta Usurbilko herrian. Alkate jauna. Iraila eta urria hilabetetan Gipuzko udal guztietan nagusien balioaz eta gure eskubideen defensaren garrantziaz sentimenezko kanpaina bat bultzatzen ari gara. Bat. Zorionez urte gehiagotan bizi izateko itxaropena bizi kalitatearekin elkartuta doa. Zahartze aktiboa sustatzea nahi dugu. Gainera, pertsona zaharrak ahalduntzen adi bakoitzean gehiagotarako joan behar dugu. Eta paper parte hartzailea nabarmenagoa eta adierazgarriagoa izan beharko luke, baina prozesu politikoetan eta baita udal bizitzan politikoan ere. Bi. Garrantzitsua da pentsio duineko pertsona nagusiek eros ahalmena galtzen ez duten sistema publikoa bermatzea. Horregatik garrantzitsua da RPIa lotuz gero dadila pentsio igoera eta hau egonkortu izan dadila. Eta ez dadila egon alderdi politikoen eta gobernu itunen menpe. Era berean, jasangarritasun faktorearen indargabetzea eskatzen dugu. Zahartzaroan zehar emakumeen zahargarritasun ekonomiko eta sozial arduratzen gaitu. Bai lan bizitza dagoen soldata desberdintasuna pentsioetara eta eramatea. Eta batez ere, alarguntza pentsioen estaldura sistema kolokan jartzen dugunean. Era berean, salatzen dugu IRPT delakoa norberaren lanaren etekinari jarritako zerga nolaz gure langile bizitzan kotizazio legearen babesean egindako mozkina eta murriztapena dela eta gaurko gure pentsioei ezin zaiela hori ezarri. Lehen arduradun baitugu, lehen ordaindua baitugu. Eta orain bir ordaintzea ez baita zuzena. Horregatik horren berehalako itzultzea eskatzen dugu eta zerga horren balioestatzea. 2. Gure udalari eskaera. Erretirodunen zentro gunekiko harremanen instituzional hobetzea bultzatzea. 2. Gure zentro gunean jasangarritasun ekonomikoa bermatzea. 2. Pentsio duin eta zuzenago baten alde gure eskubidea babestea. 2. Mota guztien esiak ezabatzea eta etxe bizitza, eraikuntza eta pertsona guztien hiri espazioak ahalbidetzea. Eta hori erreztuz eta pertsona guztiei elkar lotura bultzatuko duena. 2. Eskatzen dugu udalak Euskadi Lagunkoia proiektuarekin bat egin dezala. Hiri eta pertsona nagusiko herri adiskidetsua izan dadin. Hiri altzarien mantenua espazio berdeko gozamena argituz. Garbiketa eta segurtasuna zainduz eta hirigarritasuna hobetuz. 6. Herri mailako pertsona nagusien kontseiluak bultzatzea eta erakunde honetako pertsona batek zuzendua izan dadin. 7. Bizitza guztirako izan behar duen heziketa aktiboa bultzatzea. Eremu honetarako inbertsioa biziagotu beharko litzateke.
2.8. Domotikaren aldeko apustua egitea, bai jubilatuen elkarteetan eta baita pertsona nagusien etxe bizitzetan. Bizitza errezagoa eta duinagoa bat izan dezaten. 2.9. Aldarrikatzen dugu ez desideratutako bakardadeari eta isolamenduari amaiera ematea. Zeren bere osasun fisikoa eta burukoa aldu dezakelako. Azkeneko hitzak. 3. Bere aurrekontu egokiarekin pertsona nagusien zinegotzi eskatzen dugu herritar osoak. Eskubideekin eta betebeharrekin izatea jarraitzen dugunez gero. 3. Uste dugu zaharkeriaren fenomenoak adinean oinarritutako diskriminazioak baduela bere eragina. Eta bizi arruntean bezala bizitza administratiboan konpontzen joan behar duela. Eskatzen ditugu hurbiltasun gehiago eta urruntze gutxiago. Zuzeneko erlazioa gehiago eta burokrazia gutxiago. 3. Nahiko genuke udaltza osoan eskutitzau aztertzea eta ahal bada onartzea. Pertsona nagusiaren balioztapena eta aitzatezpena aitortuz eta partaidetza bideratuz. 4. Badakigu non gauden eta nahiko genuke zurekin harreman zuzena izatea. Gustatuko litzaiduke bilera bat zurekin izatea. Horregatik, lehen jaso ahal gaitzala erregutuko genizuke. Eskerrik asko. Gipuzkoako jubilaten pensionisten elkartea gaigukentz. Usurbilen, San Prasko euna. Gaur amaiketako ike.